Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zeride maiteok, Lurdeseko Ama Birjinaren eguna ospatzen dugu gaurko egun honetan. Geure herriko, geure familiko geixo guztiak ekartzen ditugu aldare aurrean eta berarengatik, behaien eskaintzen dugu gaurko meza. Baitare gure jangoikoari eskerrak ematen diogu, bolondrez mailan juten dien pertsona oro baitangatik. Berinkatutu ditzala eta eman dezaiotela behar duten gertutasuna, behar duten fedea gaixoekin tratatu ahal izateko. Banai honekin eta jangoikoaren presentzi eta Ama Birjinaren graziarekin eskadezai egun gure jangoikoarei lagun gaitzala Eukaristionetan parte hartzen.
Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta geure bekatuak barkatuik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua. Emagun zu indarra geure aulerian. Jainkoaren ama erruabearen oroipena ospatzen dugunok, haren otoitzaren lagutzaz, geure eiztakerietatik atera gaitezen. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi behizera gizaldi eta gizaldietan. Hasiera liburutik. Jainkoak esan zuen, egin bezate urek bor-bor bizidunez, eta egin bezate egan hegaztiek lurraren gainean, airean. Eta jainkoak arraintzarrak egin zituen, eta uretan bor-bor dabiltzan mota guztietako bizidunak, eta mota guztietako hegaztiak. Eta ona zela ikusi zuen jainkoak. Eta berenkatu egin zituen, esanez, zorritazue umeak, ugaritu eta bete itsasoko urak, ugari bitez hegaztiak ere lurraren gainean. Eta arratz eta goiz 5. eguna burutu zen. Jainkoak esan zuen, zor bitza lurrak mota guztietako bizidunak, abereak, narrastiak eta piztiak. Eta hala egin zen. Jainkoak mota guztietako piztiak, abereak eta narrastiak egin zituen. Eta jainkoak ona zela ikusi zuen. Eta jainkoak esan zuen, egin dezagun gizakia gure irudiko, geure antzeko, mendera ditza itsasoko arrainak, zeruko hegaztiak, etxeko abereak eta lurreko narrastiak. Jainkoak beraz, bere irudiko egin zuen gizakia. Jainkoaren beraren irudiko egin zuen. Gizaseme eta emakume kreatu zituen. Eta bedenkatu egin zituen jainkoak eta esan zien. Zorritzazue umeak eta ugaritu, bete lurra eta izan haren nagusi. Mendera itzazue itsasoko arrainak, zeruko hegaztiak eta lurrean dabiltzan piztia guztiak. Jainkoak esan zien, begira, zuei ematen dizkizuet lurraren azalean diren azidun landare guztiak eta azidu fruitua dakarten zuhaitz guztiak. Janari izango dituzue horiek, aberei, zeruko hegaztiei eta lurrean dabiltzan bizidun guztiei berriz, belarra ematen diet janari. Eta hala izan zen, eta egindako guztia ikusi zuen jainkoak, eta oso ona zen. Eta arratz eta goiz, 6. eguna burutu zen. Honela burutua gelditu ziren zerulurrak eta hauetan dagoen guztia. 7. egunerako burutu zuen jainkoak egindako lana, eta 7. egunean egindako lan guztiaren ondoren atseden hartu zuen. Jainkoak bedenkatu egin zuen 7. eguna eta sagaratu. Egun horretan hartu baitzuen atseden bere kreazio lan guztitik. Hau da, zerulurren kreazioaren historia. Jaunak esana. Jauna, gure jauna, bai miragarria zure izena lurbira osoan. Jauna, gure jauna, bai miragarria zure izena lurbira osoan. Zure eskuen lana den hortzia, eta sortu dituzun ilargi izarrak ikusita, zer da gizakia zu hartaz oroitzeko? Zer gizasemea zu hartaz arduratzeko? Jauna, gure jauna, bai miragarria zure izena lurbira osoan. Ia jainko baten pareko egin duzu,
aintzaz eta distiraz koroatu, zure eskulan guztien buru ipini duzu, denak haren menpe jarri dituzu. Jauna, gure jauna, bai miragarria zure izena lurbira osoa. Ardi eta behitaldeak, baita basapiztiak ere, zeruko hegaziak eta itsasoko arrainak, itsasoa dabiltzan guztiak. Jauna, gure jauna, bai miragarria zure izena lurbira osoa. Aleluia, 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 aleluia. Makurtu nere bihotza ere jainko, zure manamenduetara, eta emaidazu zeure legea doaintzat. Aleluia, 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 aleluia. Hauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, fariseuak eta Jerusalemdik etorritako lege maisu batzuk hurbildu zitzaizkion Jesusi, eta ikasletako batzuek esku kutsatuekin, hau da, eskuen garbikuntza egin gabe, jaten zutela ikusi zuten. Izan ere fariseuek eta juduek oro ez dute jaten lehendabizi eskuak arretaz garbitu arte. Zaharren ohiturari tinko eutsiz. Azokatik etxeratzean ere ez dute jaten garbikuntza egin gabe. Eta badute ohiturazko beste 11 bete behar. Hala nola, edalontzi, pitxer eta zuilen garbikuntza. Horrela bada, fariseuek eta lege maisuek galdetu zioten Jesusi, zergatik ez dute zure ikasleek zaharren ohiturari dagokionez jokatzen? Nolatan jaten dute esku kutsatuekin? Jesusek erantzun zien, itxura zaleok alakok, ederki asko esan zuen zuetaz Isaias profetak honako hau idatzi zuenean. Herri honen Espainek oratzen nau, baina nigandik urruti du bihotza. Alferrik naute gurtzen. Hauen irakazpena giza agindu hutsa da. Zuek jangoikoaren agindua bazterrera utzi eta giza ohiturari eusten diozue. Eta jarraitu zuen, bai, lasai zokoratzen zue jangoikoaren agindua, eta zeuen usadioa ezartzeko. Esate baterako Moisesek esan zuen oratu aita eta amak, eta aita naiz ama madarikatze duenak heriotza zigorra izango du. Zuek berriz beste hau diozue. Norbaitek aitari eta amari esaten badio zuri eman behar nizuena, korban da, hau da, teplurako opari. Halakoa ez du aitari eta amari ezertan lagundu beharrik. Horrela, jangoikoaren hitza balio gabe uzten duzuen zeuen arteko usadioengatik. Eta horrelako asko egiten duzue. Jaunak, esana? Arratsalde honetan bi klabe eman nahi dizkizuet, gaur ospatzen dugun eguna hobeto ez ulertzeko baizik eta hobeto bizializateko. Bai? Alde batetik, Santa Bernardet garai hartan, etzan santa, gero hilda gero egin zuten, baina area juntzan Lurdesen edo
leku hartan bizi zan, Lurdesen bizi zan, eta bakarrik joan zan mendialdera bakarrik joan zan, eta halako batean Ama Birjinaren irudi bat ikusi zuen, zein da hau, zein zera zu? Galdetu zion, ni naiz, erderaz esan zuen, ezta? Yo soy la Inmaculada Concepción. Eta garai hartan berak ez zuen olakorik ezagutzen, ezta? Nobedade handi bat zan. Baina honek erakusten digu, eta hau da lehenengo aldiz, lehenengo gauza esan nahi dizuetena, honek erakusten digu Jaungoikoaren presentziarekin edo Ama Birjinarekin bat egin nahi baldin badugu, geure lekutik atera behar dugula. Bai? Jun berra dugula leku isiltasun batera. Hau da, eta guk leku isiltasun horri deitzen diogu otoitza. Ez daukagu mendira joan beharrik, baizik eta benetako isiltasun hortara. Jaungoikoaren Amarekin bat egiteko eta batiz bat Jaungoikoaren presentziarekin eta bere maitasunarekin bat egin ahal izateko. Otoitza. Otra cosa es importante en la fiesta, para entender un poquito la fiesta de la Virgen María y lo que ella quería darnos a entender. Hoy nos podemos preguntar, es que hoy día no hay muchos santos. Hoy día, en comparación con otras épocas, y es verdad. Y no sea porque tenemos menos posibilidades, no, sino por una cosa muy sencilla que nos remarca la Virgen María. Hoy día no hay santos porque nos falta el servicio. El servicio a los más vulnerables, que son las personas mayores y no mayores que tengan alguna enfermedad. ¿Sí? Hoy lo más fácil es, ante esas situaciones que nos puede poner la vida de una persona cercana a la nuestra con una enfermedad potente, lo más fácil es quitárnosla del medio. O tanto quitar la vida de esa persona o llevarla a otro sitio para que la atiendan. Y nos dejamos a un lado una cosa muy importante, el servicio a esa persona. El servicio a esa persona, el servicio a un enfermo, nos hace mejores, nos hace santos, nos hace olvidarnos de nosotros mismos y centrar nuestra vida en ese servicio, como hizo la Virgen María, como hacen todas las madres para con sus hijos, en especial la Virgen María. Y en la fiesta de Lourdes, por eso es el santuario mariano en donde se acoge al enfermo, porque se subraya mucho la entrega desinteresada a esas personas necesitadas. Porque a veces nosotros podemos estar sirviendo y puede llegar el día que nos tengan que servir a nosotros. Y no nos gustaría tampoco que nos apartasen con una supuesta medicina y cavasen nuestro hoyo en la tierra, ¿no? Es verdad que esto que estoy diciendo no está de moda, pero es verdad que no estamos aquí para hacer lo que está de moda, sino lo que nos lleva a ese encuentro con el Señor. Por eso, para entender bien la presencia de la Virgen María en Lourdes, estas dos cosas, la oración y el servicio. No hay más, No hay que hacer cosas extrañas si queremos llegar a ese encuentro con el Señor. La oración, la relación con Dios y luego el servicio que el Señor nos va a preguntar, ¿me has amado? ¿Cómo has amado? No nos va a preguntar, ¿cómo te has amado a ti mismo? No, ¿cómo has amado al prójimo y a Dios? Al prójimo y a Dios. Nunca a nosotros mismos nos va a preguntar, ¿qué tal te has amado? No.
has amado al prójimo y a Dios. Ese servicio, oración y servicio. Otoitza eta zerbitzua klabeak santutasun bide honetarako bereziki gaurko egun honetan. Paso dezagun bihotza jangoikoaren gana, Jesusen bitartez eskariak egiteko. Bere jauna noiz etorriko zain bizi den Kristau elkartearen alde, bere jardun eta eginkizunetan Jesusen misioa luzatu eta gertaberritzea izan dezala helburu nagusia. Eska dezaiegu jaunari. Sendagileen, erizainen eta gaixoek zaintzen dituzten guztien alde. Ezinean daudenei egina Jesusi berari egina dela kontuan izanik jardun dezatela. Eska dezaiegu jaunari. Izurrite eta gaitzen menpe eta sendabiderik dauden milioika gaixoen alde. Ez diezagulauka zor diegun begirunea eta laguntza. Eska dezaiegun jaunari. Geure herriko gaixo eta geure familietan dauden gaixo guztien alde. Jangoikoak eman dezaiela behar duten pakea, maitasuna eta lasaitasuna. Eska dezaiegun jaunari. Jaunaren hitza entzun eta haren maitik jango dugunon alde. Jesusekin bat egiteak eraman gaitzala haren antzekoak izan ez bizitzera. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna, zerulurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu du orain ekarri zugun ogi hau. Lurra indarrak da gizakere lanak sortua. Hau xengo zegu betiko zorinaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, zerulurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Matxo indarrak eta gizakere lanak sortua. Hau xengo zegu betiko zorinaren edari. Benideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza Osoaren oparia jangoikuri eskaintzerakoan. Onartu arren jauna, eskaintza honekin batean zeure herriaren otoitzak. Egizu zeure semearen ama Maria doatxua, otoitzean lagundugula, ez dadila inor gelditu bere asmonak bete gabe. Ez da bere eskariak lortu gabe. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak amatea jauna eta guzti santu, jainko algustidun beti ere korri. Eta zu bedengatzea eta goreztea Maria Virginia doatxuaren agurtza ospatzen dugun egun honetan. Berak sortu du Espiritu Santuaren egitez, zeure seme bakarra. Eta Virginiatasunaren ederra galdu gabe, berak eman dio munduari betiko argia, Jesu Kristo gure jauna. Honen bitarte, zaingeruek zure hunditasuna gorezten dute, zerutar espiritu eta botereek zeure ospe adoratzen, goiko indar eta serafin doatxuek zuri auspez agurreten, postazun bera baititu zerutar guztiak elkartzen. Ona rezazu jauna, haien gorezpenekin bat egin ditzagula guk ere, geure kantu hotxak. Santu, santu, santua, bien guztien jainko jauna, Hosana, Hosana, Hosana. Zerulurra beterik
Osana, Osana, zeruko genetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren itorri. Egitzazu bada santu gardeuek zeure ispiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak zeldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen, eta bere ikasleei emantzien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kalizarturik berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei emantzien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire, oroigarri. Sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta zabamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldaren zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palkizkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaerekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Eraberean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur horitzen ditugun Maria, Juan Jose Apaiza, Begoña Antia, Damaso, Ana eta Manolo, Joseba, Maria Geni eta Juani, Jose Antonio, Narciso eta Lidia, eta Madre Lourdes Lekaimea. Deilako guztiak ere, argitazu zeure aurpegaren argitan. Erruki izakizki guarrengo guztiok betiko bizi eritxe dezagun, jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Satuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorzetzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildu gabe kanta dezagun, gure aita, zeru eta zerana. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaigo zu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazotziten taldigan ehortzen, baina atera gaitzazo gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzpaki agur egunotan zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zurinaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudera.
Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoloi pakea uzten dizuet neure pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, erregebizea izera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue elkarri pakea. Jangoikoren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena. Zorion txua jaunaren maira deituak. Azken afari ezkero jauna, gure janari zuzena, agindu gozo, zure gorputza hartzera. Ogia bide gara iristen, gure gorputzak lozera, zuait gerria adarrarekin, bat egiten antzera. Azken afari ezkero janda, gure janari zuzara, agindu gozo lotu ginduzu, zure gorputza hartzera. Ogia bide gara iristen, gure gorputza lotzera, zuaiz gerria adarrarekin, bat egiten antzera. Batasun honek eskatutzen du, animak ere bat egin, buru bihotzez bizi gaitezen, baregin ikantzunekin. Zaren osoa eskaintzen zara, izanen gureaz egin, zu jarritako maite legean, ez genuke nahi egin. Zaren osoa eskaintzen zara, izan ez gureaz egin, zu jarritako maite legean, ez genuke nahi egin. Egin dezagun, otoitz. Zeruko sakramentuak harturik, zure bihotzan onari arrenka eskatzen diogu jauna, Maria Virginia Batxoaren oroitzapena
pozik ospatzen dugunok, izan gaitezela haren antzera, salbame misterioaren zerbitzari leial. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta behinkaz itzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Maria sortu zinan errugabekoa, santidade guztia Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zitezte eta jaun lagun bihar elkar ikusten dugu. Arratsalde eta gaun bat izan dezazuela.